Gabon deizuela guztioi eta bai, zer esango dizugu ba, hauteskunde kanpaina hau benetan interesgarri dijoala, baina akaso ez proposamen politikoei dagokiena, baina tira, gabarra, zenbaitzuk tabarra ere badiote, baina euskal taldearen garaipena uka ezina zalantzari gabe, Ardantza lehendakariaren heriotza, tira, hildo honetan segituko dugu eta hauteskunde kanpaina honetan zintzo, ari gatzaizkizue proposamen ezberdinak ekartzen eta Elkarrekin Podemosekin ekin genioen bezala, xe, gaur Euskal Herria Bilduren txanda da noski baietz, Oihan Etxebarrieta, Gabon eta ongi etorria. Eskerrik asko, Gabon. Aipatu dugu, Gabarra Atletiken tira garaipena, isuna ere bai, hori ere albiste dugu, tira Ardantzaren heriotza, hauteskunde kanpainan arrastoa eta marka jartzen ari diren gertakizunak zalantzari gabe, ezta? Bai, zalantzari gabe, eta ni gainera Bizkaiko zerrendetako kide izan da, imaginatuko duzun bezala, hor izugarrizkoa eragiten ari da, baina bueno, gauza ezberdina daude, batak ilusioa ekartzen du, eta espero dugu ilusio horri tiraka ere abendoren 21 arte zer potentea eramatea. Gabarraren etorrera edonola ere izugarrizko jendetzaren bilugune izango da, gauzak ospatzea garrantzitsua izaten da, ezta? Eztabaidatu daiteke, nola, zenbat, baina ospakizuna garrantzitsua da. Euskaldun guztiontzako gainera, ezta? Bai, eta uste dut komunitatean, elkarrekin, ospatzeko behar asko ditugula. Eta, bueno, ba, niretzako uste dut oso legitimoak direla euforia kolektiboa bideratzeko horrelako momentuak, seguraski izango da hori biharkoa. Bilbon, eta, bueno, espero dezagun, ba, euforian eta zoriontasunean geratzea. Gauzak honela, kanpainari, ze temperatura hartzen diozu? Gustatzen zaigu gonbidatuei hori xebera galdetzea, ze emozionalki ere jokatzen den partida bat izaten da, zenolako sentimenduak biltzen zaizkizue baita hautagai lanetan ari zareten hori ere? Bai, esan oso kanpaina polita izaten ari da. Herri-zerri sentitzen ari garen giroa, eta jendeak ere badu, beste arrazoi batzuengatik ilusioa, izugarria da eta txute handiak izaten dira, ba, alde batetik bestera gabiltzen ontzako, eta bai, hor uste dut sumatzen dela, zeozer ere mugitu daitekela, partida ederra dagoela ere bai jokoan hemen, herriaren parte honetan, eta zeozer gertatuko dela bai. Politikoki ere, hori sumatzen da, herritarrei dagokinen diozu, baina alderdi politikoen arteko giro hori, ze temperatura antzematen duzu? Kanpaina tensioan oinarritutako kanpaina bada, urduritasuna, nola ikusten duzu girotxoa? Bai, ba, uste dut sentitzen dela aldaketa aukera horiek errealak direla, eta hor Euskal Herria Bilduk asko duela esateko eta jokatzeko, eta beraz, horren baitan, kokatzen ari direla asko. Guk esaten genuen, uste genuela gainera momentu honek eskatzen zuela, ez da bai da lasai bat gaien inguruan eta ez horren beste tensioan eta gezurretan oinarritutako kanpaina bat, lokatzetan oinarritutako kanpaina bat, saiatu dira, nola edo ala, baina uste dut hori ez dela, ez jendarteak, ez gu geuk nahi duguna, eta gutxienez gure partetik ez gara horretan sartuko, eta espero dugu gehiago herritarrei begira, eta haien galderei eta eskakizunei erantzunez egin behar dugun zerbait dela. Abia puntutik tirainez segiaz. Gabarraren etorrera, iruditzen zaizu, Euskal Herri Jeltzaleak horri etekin atera nahi diola, zenbaitzuk hori ere esan dutelako, sare sozialek agintzen duten garaiotan ere bizi gara. Iruditzen zaizu alakori gertatzen ari dela edo ahalegin bat egon badagoela? Uste dut, inork ezin izan diola kanpaina honetan bizkarra eman errealitate horri. Eta, bueno, Athletic zaletasuna atera dela bere indar guztiekin. Orduan, bueno, uste dut logikoa dela eta alderdi ezberdinak ere bai, hor ilusio hori ere bai kokatu izana. Ez dakit hortik etekin ateratzen saiatuko diren, egia da, Sabinetxeak baduela horrelako orain Athleticen kamiseta erraldoi bat, Pradalesen zenbakiarekin, bueno, erabil dezatela nahi boduan, baina uste dut Athletic zeo zer baldin bada herriarena dela, eta ez dela inolako alderdirena,
eta ba, maitasun hori denona dela eta ospakizuna ere bai. Estilo kontu ere izan daiteke akaso, zentzu horretan, Sabinetxetik gertu ibili dira, Athleticeko jokalari hainbat kale jiran, akaso notifikatu gabekoa itxura guztiz, zertzaintzak espedientea zabaldu die bi jokalariri behintzat, ez dakit, hain zuzen ere, Iñigo Cabacasen urturnaren biharamunean, lore eskaintza, ondoko Athleticeko jokalariak kalean sorpresaz, ezustekoz, egia esan da, jakinarazita zail izango zuten alako zerbait egiterik, nola uler daiteke alako kontu bat lerroguruen artean izatea, biharamunean, hain ordu gutxi pasata? Ba, nik uste dut, eta ulertzeko moduetako bat da, hain zuzen, inorentzako, ez Athleticeko jokalarientzako, ez herritarrentzako balio ez duen tresna errepresibo bat, daukagula mai gainean mozal legea dena, ez? Ez du balio izan, haien eskubide zibil eta politikoak, eta protestarako eskubidea ba, defendatu nahi izan duten entzako, ez du balio izan, poliziaren gehiegikeriak zabaldu edo salatu nahi izan dituzten entzako, eta ez du balio izan, ospakizun huts bat egin nahi duten pertsonentzako. Hor guk argi eta garbi esan dugu beti derogatu behar den lege bat dela hori, ezpaitu inorentzako balio eta kontrara uste dut mezu oso negatiboak ekartzen dituela eta hain zuzen zabaldu nahi da eskuin muturrak kokatu nahi duen marko bat, segurtasun ezarena, horregatik sortzen direla horrelako tresnak, ez da errealitatea, ikusten dugu zeri aplikatzen zaion eta beraz, ba, ospakizunerako eta aldarrikapenerako balio ez duen tresna horrekin amaitu beharko genukela uste dut. Polizia eredua ere izpide da egunotan, ez kanpainagatik soilik, armen erabilera, ez erabilera, udaltzainak tartan ere badira honezkero, zer esan ematen duen gai sakon bat bada, akaso atxeden edo tal lasaitasun politiko gehiagorekin hartu barrekoa, kanpaina erdian da edo nola ere, Pradalesek esate baterako adirazpen batzuk ere egin ditu, kasi-kasi badirudi Eusko Alderdi Jeltzaleak ahalduena egin duela, eta etzela ustez, hasiera batean ertzaintzak izan beharko zuen izaerakoa. Etzai oso ondo ulertu, zein da auzia kontu honetan guztian? Auzia da polizia ereduaren inguruan eztabaida sakon eta lasai bat eman behar dugula esaten zenuen bezala. Ez diogu beldurrik izan behar edozein herrialde demokratikok egiten du bere segurtasun ereduaren, justizia ereduaren eta polizia ereduaren inguruko eztabaida eta guk argi eta garbi daukagu desmilitarizazioruntz jo behar dugula bestelako kontu batzuei heldu behar diela poliziak eta gertutasunaz hitz egiten baldin badugu eta uste dut hainbat alderdik horren inguruko aipua gutxienez egin dutela zer da gertutasuna, zer da herritarrengandik gertuagotea eta zein da errealki daukagun segurtasun eredua eta zeintzuk dira herritarrek dituzten beharrizanak, ez? Uste dut inondik inora ezin dugula kokatu hemen segurtasun ezaren marko bat, hori eskuin muturraren markoa da, ez da errealitatea, lasaitasun askoko eta segurtasun askoko eremu batean bizi gara, ez da inseguridade egoera hori ematen gure kaleetan eta beraz uste dut beste bat izan behar duela norabidea. Noski horrek eskatzen du ertzantzaren, udaltzangoaren inguruko hausnarketa sakon bat, zein izan den orain arte hartutako ibilbidea eta zein beharko luke izan. Eta uste guk hor norabide aldaketa baten alde egin behar dugula eta horretarako eztabaida bat eman behar dela, ezin dugulako soilik guk erabaki, hainbat herritar, aditu eta alderdiren artean eman beharreko eztabaida bat dela hau. Akaso batzutan errazegi, baina erraz ulertzen diren esaldiak dira, kaletik lasai joan ezin hori, sakelekoa lapurtzeko arrisku horiek, badira mezuak, akaso puntu edo egoera ulagoan egon daitezken adinekoak, edota gauez ibiltzeko ohitura duten gaztengan erraz iriz daitezken mezuak direla. Bestak beste Eusko Alderdi Jeltzaleko ordezkaria entzun diegulako alakoetan. Alako mezu errazei nola erantzuten zaie? Zein da horren aurrean Euskal Herria Bilduk duen planteamendua esaten zenuenaren arira? Nik uste dut marko hori ezin dugula erosi eta ezin dugula gainera ezin diogula oparitu eskuin muturari. Benetan kezkatzen nauen kontu bada errealitatea badelagoko eta nik uste dut hemen Euskal Herritik kanpo jo izan dugunean, bidaiatu izan dugunean, askotan
esan izan digutela, bai kanpokoek, eta guk sentitu izan dugula, ze ezberdina den, gure txamarrak, telefonoak edo zein tokitan uzten ditugu, eta hori da hemen errealitatea, beraz, ezin dugu erosi inondik inora marko hori. Guk bai uste dugu, zentzu horretan, bestelako konpromezu eta bestelako proposamen batzuen alde egin behar dugula, ez? Eta gauetik, eta hau, emakumeok, eta hemen hainbatetan ez da bai datu duzu ere, bai, tertulia feministak baditu zuelako, bakarrik etxera jun nahi dut parranda eta gero, baina ez badago ormezu bat, ez nau poliziak babesten ustut hor, komunitate segurtasun eta komunitate bizi baten beharra dugula, aztertu behar ditugula, beldur horiek nondik sortzen diren, eta horiek bakarrik, agian batzuetan bai, ez daukate irtenbide polizial bat. Badute irtenbide komunitario bat, badute irtenbide bat bestelako segurtasun eredu batena. Eta beraz, segurtasun humanoaz hitz egiten baldin badugu, horrez da soilik polizia kokatzen, beste hainbat faktore kokatzen dira, eta hori da gure herrietan eta hirietan eta auzoetan nahi duguna. Akaso tarte lasaia eskaintzen du, eskatzen du honek, ondo aipatu duzun eran, polizia ereduak akaso gaur egun ertzaintzaren baitan dagoen krisiarekin ere izan dezake zer ikusia. Akaso izango du tarte gehiago eta gonbidatuko zaitugu noski baietz oian horretarako, etira gaurko tarteari helduaz, baina atarikoan aipatzen genuen bezalaxea, ardantzaren heriotza, dolu egunak, indarrean Jaurlaritzak ala dekretatuta, Ajurianeako paktuaren aita izan da ardantza, eta Eusko Alderdi Jeltzaleak hori nolabait bizirik mantentzeko asmo argia azaldu du egunotan. Nola ikusten duzu hori? Paktu horiek testu inguru konkretu batean egindakoak izan ziren eta ustut inondik inora ezin ditugula esportatu egungo errealitatera eta egungo ez indarko relaziora, ez euskal jendartearen edo euskal herriaren zati honetako jendartearen testu ingurura. Bestelako alderdi, bestelako konfluentzia, bestelako errealitate batzuk bizi ditugu eta beraz guk sentitzen dugu gure eredu propioa sortzeko momentua dela, bestelako errealitate batean gaudelako eta beraz eskluienteak ziren eta ba, indar korrelazio eta bereziki paktu konkretu batzuk norabidetzen zituen politika hori alde batera utzita uste gugu beste norabide bat heldu behar diogula eta etorkizunera, orainari eta etorkizunari begira jarri behar dugula eta ez horren beste iraganari. Ajurianeako paktu hori beraz iraganaren parte bezala ikusten duzue, Eusko Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Sozialistaren arteko itun blindatu hori hainbeste urte zein darren izan dena, gobernagarritasunaz hizketan ari garela, zeintzuk izan daitezke jokoak, ze inkestek diote, Euskal Herria Bildu izango dela, lehen indarra, edo nolaren, lehen indarri izateak ez du esan nahi, izango duzuenik, ez dakit, gobernagarritasun horretako agintea makila hartzeko, ze ez den atoki posible horrek usten dituzu, uste dut jakin binean nahiko zabaldota dagoela, erretarren nahiko dutela entzun, aukera bat alabeste egin, ze jokoren aurren izango gara? Ba, aurkituko gara eta espero dugu aurkitzea momentu batean orain arteko paktu eredua albo batera uzten duena. Ikusi dugu zertara ekarri gaituen eta ze egoeretan kokatzen garen. Eta horrek ez dio erantzuten momentu honetan ditugun beharrizan eta erronkei. Eta beraz, ba, espero dugu eta hori da guk mai gaineratu duguna eredu kooperatiboago bat eruntz jo behar dugula. Eta eredu kooperatiboak ez du soilik esan nahi du ere, alderdien artean bestelako joku arau eta bestelako egiteko modu batzuetaruntz jo beharko genukela, baina baita herritarrekin batera eta herri mugimendu eta antolatutako bestelako sektorekin batera zabaldu beharreko aro batetaz hitz egiten ari gara. Guk horri apustu egiten diogu eta ez orain arte bezala elkar neutralizatzen duten paktu horiei. Espero dezagun jendeak apirilaren 22an eta alderdiek bereziki apirilaren 22an mandatu herritar hori beste begi batzuekin irakurtzeko kapazitate izatea eta ikustea honek edo ibilbide honek noraino ekarri gaituen eta hemendik aurrera ze aro zabaldu nahi dugun. Eta guk bai uste dugu aro berri bat zabaltzeko aukera daukagula egiteko moduetatik ere hasita.
Eredu kooperatibo horrek edo nola ere, beharko du bere lanketa, gauzak egun batetik bestera aldatzeko ohitura hain sustraituetan, ala ere proposamen konkretuekin, badator Euskal Herria Bildu, Osakidetzaren auzian Eusko Alderdi Jeltzaleari esate baterako erantzunkizun ere eskatu diozue. Baina horrekin batera, Euskal Herria Bilduk ze proposamen zehatz dakartza, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoari begira, datorren garai ezberdin honetan. Alde batetik ikusten dugu Osakidetzak eskatzen duela berrantolaketa eredu bat, bere bai politika, kontratazio politika edo pertsonal politikari dagokionean, eta baita bere antolaketa orain arte jerarkikoari dagokionean, ez? Badauzkagu implikatutako profesional on pila bat, eta beraiekin batera berformulatu beharko litzateke antolaketa eredu hau. Antolaketa eredu horizontalago bat eruntz, antolaketa eredu bat non kontuan hartzen diren ere bai espezialidade ezberdinak eta haien arteko kooperazioa, eta bestalde argi dago badaudela momentu honek eskatzen dituen bere biziko erronkak, ez? Lehen arreta indartzeaz hitz egiten ari gara, hor herritarrengandik gertuen dagoen eta osasunaren kudeaketa egunerokotasunekotik, ez? Gertuen dagoen horri indarra jarri beharko genioke. Gero, lanpoltzak ere bai handitu beharko lirateke, ez? Behar ditugu profesional gehiago sektore ezberdinetan, eta horiek lirateke nolabait urgentziaz heldu beharrekoak, eta baita privatizatutako edo kontzertazio privatizatzaile bati atea zabaldu zaion honetan, atzera egin behar da zentzu honetan, eta publikoa den eta guztiona den zerbitzu bateruntz itzuli beharko genuke, Osakidetza azken finean berriro ere zutik jartzeko. Osakidetza ardatz nagusietako bat izan bada, oro har ordezkaritza politiko guztiek emagenean duten gaia, etxe bizitzarena bada beste ardatz garrantzitsua eta kanpainarere zer esana ematen ari dena. Zein da Euskal Herria Bilduren proposamena? Guk eskubide bezala ikusten dugu etxe bizitza, beste batzuek negozioa ikusten duten tokian, guk etxe bizitzan eskubide bat ikusten dugu eta hala daukagu. Onartuta 2015ean Euskal Autonomia Erkidegoan onartu zen, eta bergogorarazi dezagun PNV-ek kontra bozkatu zuen etxe bizitza legearen ondoren. Lege horren garapena eraman beharko genuke muturrera, eta horretarako eskura ditugun aukera guztiak martxan jarri. Kuriosoa da nola atzo bertan Espainiako Kongresuan gure taldeak proposatuta eztabaida bat eman zen, etxe bizitza eskubidea bermatuko luketen hainbat proposamen mahaigaineratzen zituena, eta eskuinak eta eskuin muturrak EAJ eta Junsen bozkekin batera kontra bozkatu zuen eta atzera egin zuen eskubide honen egikaritze horretan. Eta beraz, hor uste dugu potentzialitate eta aukera asko ditugula, hemendik asko egin daitekela, zonalde tentsionatuei heldu behar zaiela, alokairuen prezioaren mugari heldu behar zaiola, eta hor, esaten dugu bezala, horren alde egon gaitezken parte ezberdinak bat egin behar dugu, eta ikusten dugu nola, orain arteko paktu hauetan, PSEek bai legearen alde bozkatu zuela, PSEek gobernuan etxe bizitza departamentua eraman duela, baina hala ere ez dela kapaza izan sortu zezaken giro politika arau guzti horiek egikaritzeko, hain zuzen elkar oztopatzen zuten bi indar zirelako, eta horregatik diogu adibidez, etxe bizitzak ere bai eskatzen duela etxe bizitza eskubide bezala ikusten dugunon arteko aliantza bat horren alde lan egiteko, badelako gure gazteek, baina herritarrek oroar bizi duten egoera larri bat. Ia esan da, krisi soziala badagoelako, bai osasunari dagokionean, bai etxe bizitza bezalako oinarrizko beharrei dagokionean. Denbora agortzen ari zaigu, bagenituen galdera gehiago, Oihana, baina azken txanpa honetan. Ilusioaz entzun diogu egunotan, Arnaldo Otegiri, kanpainan bere protagonismoare izan du. Ilusioa pizteak baditu arrisku batzuk baita ere, akaso frustrazioa ere egon daitekelako, asmo handiak izan da. Zein da Euskal Herria Bilduren ibilbidea eta bozka emateko asmoa duten herritar horiek, zein izan beharko lukete mugarria edo behintzat zeru muga?
Ilusioa lanaren eta errealitatean oinarritutako urratsen bidez sortzen den zerbait da. Ilusioa ez da ezerezetik sortzen, ez? Eta Euskal Herria Bilduk eta bereziki kasu honetan Euskal Herria Bilduk gobernatutako hainbat udalerrik eragiten duten egunerokotasuneko politika errealek eragin dezakete ere bai, eta hori beste toki eta bestelako instituzio batzuetara ere bai eraman dezakegunaren ilusioa izan behar du. Beraz, partida ez da apirilaren 21ean amaitzen inondik inora. Hau, egunerokotasuneko lanarekin jarraitu beharko dugun zerbait da, eta toki guztietara eramaten dugun zerbait da. Gertatzen dena, gertatzen dela, konpromisoa badugu lan horrekin jarraitzeko, aukera dugun toki guztietan eta modu guztietan. Eta uste dut ilusio horrek ere badakarrela edo ekarri beharko lukela atzetik, konpromiso bat, eta konpromiso argia da, gu ez gatoz ona gobernatzeagatik, guk herritarren bizitzak hobetu nahi ditugulako sortzen dugu ilusio hori, aukera leio bat zabaltzen dugulako, eta aukera leioak alden guztietan eta toki guztietan zabalduko ditugu. Ederki, Oihana Etxebarrieta, Euskal Herria Bilduko hautagaia. Gabarra ikusteko asmorik baduzu, biharkoan, aukerarik izango ote duzu? Ez, Irunen egotea tokatuko zait, bertan ekitalia dugulako, eta hor nire bihotza erdibituta daukat, erdi Gipuzkoar Bizkaitar raizen denean, etxaluan. Sare sozialen bidez lasai izango duzulako jarraitzeko aukera. Akaso Gipuzkako emakumeek maiatzaren 18an badute, kopa irabazteko aukera, Gabarra ez zieten atera Athleticeko emakumezkoei, akaso Gipuzkoarrei trainiruak urumean proposamen hori begionez ikusiko zenuke? Ederra, ikusten dut, eta garrantzitsua da ere bai, emakumeen kirola eta beraiek eginten ari diren lana ere bai balorean jartzea, beraz, behar dutena, traineruak, autobusak edo behar duten guztia atera barko genuke bai. Oihana Etxebarrieta, Euskal Herria Bildu, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei.